Naiz da egile esan kuadrilan denokaren isilak. Legorreta. Tailer baten azpian atondutako txoko batera dator gaur bisitaria. Asteartero hementxe biltzen dira Goierriko bertsolariak. Eta bertan behar du, bi egunez hartuko gaituen gizonak ere. Bertsolari bikaina eta egun bertsozale elkartearen lehendakaria. Iñaki Murua. Hemendik, goe bisitarie. Gabon. Biziala ez? Earki gaina. Hemen epelen. Pentsatzen diat. Hemen epelen, patxi. Hau ezagunani, zemoz? Ondo? Zege bai, ondo? Zu etzaio dezautzen? Carmen. Bai. Ezautzeko. Ni zuri izautzen izu baina telebista. Urte eskotako? Eskerrik asko. Bueno, hemen bai, goxo, epele-epelean. Hemen earki hor. Epele-epelean. Gertuatzen baldin baiz gehiegi igual, Gantzak urtu igual ingozak. Ondo. Bueno, gaur zenbat elkartzeko asmotan edo? Ba... 10 bat, to? 10 bat, bai. 10. 10 bandolero. Lokala zuena? Bai. Lokala zuena. Lokala honek behen eurrira indazugek earki. Hau hemen dala olako egoaldi eginda, zora harri. Ondo, gustora. Bakik ze lasaitu hartzen don barru. Ara. Hemen, Goierriko maixue, mendek. Gabon, patxi! Gabon. Aspaldiko! Aspaldiko, bai. Zen mozkea? Ba, misten. Ondo? Ondo, España. Ondo naula esaten ez den, ondo naula esaten ez den. Ondo izaten esperantzik itzela dut. Hola. Gabon, ondo laiz? Oso ondo. Mundial. Buru gotze gora bera. Bai, zerbait. Betiko joa. Poliziura sekreta zenta eta trenean zijuan bizkar gainean baserritarra ikutu zuen ordua. Duela 20 bat urte hasi ziren Goierriko bertsolariak afaritarako biltzen. Eta geroztik ez da sokarik eten. Beti Patxi Iraola zaldibi arraburu, patriarka. Bajak ere izan dituzte azken urteotan. Florentino Goibururena esate baterako oso nabarmena, baina kimu berriak ere sartu dira. Afaria Patxi eta Carmenen esku izaten da, eta hasieratik bukaerara beti hitza jolas. Anixe egin da. Danero alguna, hoy bintzen, birri moio. Gan gustu beharreko sarroa zeo. Aurtengoa eta agoztu nehindakoa eta... Beharra zeo? Iñaki, bertsolario galufama izan duzue beti. Duzue? Eta haien presidente. Aluna. Dara zorio ez zitu bersolari. Gara joten bersolari alperfameare bazien, ba. Ni horretik, bersolari ez nitxoan, Aleine. Elkartek suerte handie zeak intzeugek. Borondatezko lanea dihon jende pila horrekin da. Nik usteiat, aspaldi akordau ginela bersolarik bakarrik ezkendukela zeinik. Laneako eta hor beste estilo bateko jendea eta behartzala eta hor asmagoen dula iruitzetan nahi. Hasieratik gainera, ezta? Inguru oso fidagarria eta... Jende fine. Gero, bertsolari elkarte izatetik bertsozale elkarte izatera pasazenean, marketing
jokaldi bat izango zuen alde batetik, baina bestetik elkartea bera denaren isla argiago ere bai, ezta? Marketinge baino gehiago, ura benetakoa izan nuan, Benetan konturatu ginelako, han antolaketan eta gaineagotan zebilen jendea eta fin zebilena bersozalea zala. Hasiera hartatik Pello Aiesta, Juanjo Uria, Jesus Murua, belodromon eta bilduzan, laneako bilduzan jende pila haure eta guk gutxi gehiago beste interes batzu genizkian. Murua gidaturiko elkarteak jakin du bertsolarien tradizioari eutsi eta aldi berean garai berrietara egokitzen. Apaltasunez egindako lana eredu izatera iritsi da. Elkarteek eredu izateko asmokin ez diat uste ezer egiten dunik. Uste diat ondo aidala elkartea lanen, ekipo on bat egiten aidek, belaunaldi aldaketak nahiko jariotasun normalak egiten aidek, eta 74 langile zeuzkek, soldatapeko. Eta hortik gainea dauke... 74? Bai, badek. 74? Soldatapeko, bai. Enpresa hundia. Enpresa hundia. Bai. Patxi, zuen garaiko bertso ibilitik, majo aldatu dira gauzak, ala? Dan aldatu asko. Gu zautu gondonetik bintzat asko. Gu gai bilinen gara himek, entzaz, ogan buste haututa bintzat, baitu xari bintzat. Gio bilitatzen gu gara zan, bezorte hau zitu zion gara jendan, batutan. No, zu herri dezente ibili izan zinen, Bakola bat ebiltxok. garaiko bertsolari goberen egin batera. Txapelketetan ere bai, pixka bat? Ona bai, beste bai honak. Baina zu beti famatu izan zaituzte mai inguruko jardun hortan. Bai. Patxi, niri askotan izan didate, mai inguruan, kantuan, Patxi Iraola bezalakoak gutxi. Janda janen, berso tamaino behiko. Zeine pentsatu behar zuen Euskal Herriko Bertsolari txapelketaren finala Barakaldon egin behartzenik? Apustu gogorra, Iñaki? Bueno, nik uste diat gogora jendez eta eiteko garaie, bere garaie izan zola, eta Barakaldoa espazioz urazalako genduken bakarra. Oain nahi iruitzatak gehiago behidago beharko litzaiokela jende pila eta espektakulo eta zeai baino bertsolaritzak bereti daukena zaintzeari. Iruitzatak girgilu gehiegi jarri zaiola eta pantalla erraldoiak eta bat eta beste eta teknologiaren dizdira hori pixkat saiestu eta geu izatea etorri behar deula neurri baten, berriro. Eta, itzuli bat hartu behar dela. Bai, jende askon buruntzeok, 10, 13, 15... 1000 lagun elkartzea. Bai, eta urrengon 17 eta urrengon da kontu eztek horirez, bere izaera eta nortasunei eustea, horrek eman ziuk lehen geana. Eta bestela txapelketaz kanpoko errealitatea orain hor zabiltzaten ontzat, gehien zabiltzaten ontzat nolakoa da? Iker, bertso saioetan eta jendeak erantzuten aldu, zenbat jende biltzen da, girorik ingururik baldaukazue? Nik usteak gure garaie pixkat, ez zuenetik hor pixkat aldera dudek, jaialdi normaletan orduko lautatik bat gutxi asko biltzen dagoan, 300 launeko jaialdi bat frontoian, jaialdi honadek. Zue garen 1000 laun juteitu neozin zehaman bertan 900 pasek, akordatzen nola joten ziren alde hortatik, bai, jetxidek, baina gero bestela nahiko, itzegiat, bestelako herriko festatako molde horitan da, bertsoafaritan da, nik ustea nahiko igual txamar.
segitzen dola. Ehark hitz egitezu, Osasun dugu ibitzen jo, baino horretak. Txapela ondo jarrita duzu. Patxi, doinu zaharren hasi. Guk geho nahi eutxio. Bere gatan zaila izango nik garria. Geho nahi eutxio. Ibat hor, zepa izanan doinu. Doño edar batian hasi diz. Gure Xabier etorri zaigu, gaur honuntza bisitari. Bere joramak zuzendutzen hor, dabil atariz atari. Lehen ezautzen eta gaur ere, asko gustatzen zait neri. Gure ditzera eman zaiozu, Euskal Herri guztiari. Ala behar da, gure Xabier, gaur eginda Goierriko. Zer zidan honen lehengo bersoak, rima bezala neurriko. Tailer asko erakutsi ezkeroz, jartzen da kolor gorriko. Oietan lana egin behar balu, gehiuelitzak etorriko. Goierritarron maia dela hau, ez alda garbi nabari. Janedanetik osa ondoren, hainbeste kontu kontari. Tazkenerako hasten gera den, koplata berso kantari. Aldi berean geronek gera, entzuleta bertsolari. Iñaki gure talden kidea, nola dun bisitatua. Eta bisita gaur zerbaitekin egon behar zuen lotua. Ta Xabierrek gaur notaren bat eramango du hartua. Goierritarrek nola egiten duten entrenamendua. Bertsotarako beti izan det, afizio desentea. Orain ahala amustua det, baina belarri tentea. Esaten denez alu xamarra, da bertsolari jentea. Ta oso pina ez da izango aluen presidentea. Presidentea aitzaki hartuta, honek jonai luken gaita. Alarenik hau lagun moduan, betiko moduan maita. Alua naiz ni, aluena neu, alaxe bota dit naita. Beste aukerarik nola eukiko nun, euskitzekin ibilita. Nun erosi ditugik belarritakoak. Asteizkenen ferian modakoak. Zilarrezkoak dira kategorikoak.
baina ez dituzte iten zure neurrikoak. Zaldibin jende dana moldejuak jaten, Ala ikusi nitun nik elengo baten, baina ez zuten debalde guztia ematen, zaila tripa beteta ongi eramaten. Txarra komentzira den, amartikan behatzi. Beraz hartu beharko mila pazientzi, altzo inbitatzen banauk biharro etzi, danak ez bihar jijan gero gore utzi. Batzuetan jartzen naiz, etxetik begira, begiak jausten zaizkit, leiotik bera. Lurrean salto eginez, kanikak balira, gaua etorri arte, dibertitzen dira.